Arantzazura etorri gare gaur, Arantzazu lagun asko ditugulako eta gehien bat aspaldi ikusi ez dugun Peio Zabala. Kanpuen egon da eta Arantzazura etorri dela jakin dugunez, bari bisita bat etxea pentsau du eta hementxe dendan geratu gara berakin. Peio! Aspaldiko! Aspaldiko! Asko posten genaz. Ze moduz hauz? Ondo. Berriz betxien. Bai, hoi da. Ja, 3 aste behintzat etxean egin ditut eta 3 hilabete kanpoan egin da gero. 3 hilabete kanpoan? Bai. Abuztuaren azkenetik, ja, giltzurdinak ja hasi ziranean ez zutela lanik egin nahi eta, bueno, hortikan ezin egona eta, bale. Eta gero, Bizkaialdean egon naiz, ointxe hilabete arte. Eta hoxe, Bilbotar kontagioa ekarri dut. Bueno, kontagio hona ekarri dozu. Bai. Han ondo egon zara, naz eta, arafateko arrazoia etzan hona izan? Hori, dialisia egin behar bi egunetik bi egunera eta horrek ematen duen lana, eta, han arratsaldez egiten eban eta hemen berriz goizez, eta gertuago, Zomarregan, eta horregatik egin duen ja traslado, eta hemen abil orain, oso ondo. Eguraldi xeita, behikitotze zubero? Bai, beti datuak hartu, beti gorde, hainbeste urtetan datu horiekin gabiltz. Jundan mendeko 76. urtetik dauzkagu datuak hemen, eta orduan hori mantendu behar da. Eta hori dudari zure Arantzazuko txokuetako baten iten dozu? Bai. Bisitan etorteko gu euken, ondo fetzetan bajatzu, zeure txokotxo batzutan, Bai, fangoare, hola, pasitxo bat emongo ustakite, pasio bat emoteko egueldi hona dan, baina, garexan garaikuak. Peio, eta hause da, zure txokuetako bat? Hau da, meteorologia estazinua modu baten esan da. Eta hemen batzen dozu ura. Ura ez, euri ura. Euria. Azken 3-4 ordutakoa. Hemen begira. Hause da, ontsen jauena. 6 litro. Eta honekin zaiten dozu? Apuntatu. Egunean 3 aldiz, goizean, eguerdi ondoan eta arratsaldean. Eta apuntatu eta kontatu egun guztikoa. Hori euri datuak, eta hau euskixan datua. Bai. Euskiak, zea honekin, kristal honekin, erretzen du hemen, gaur ez dago noski. Eta hortikan kontatzen dara baita ere, goizean hainbeste ordu, arratsaldean hainbeste, hori dena apuntatzen da, honekin. Onja, Davidetan, eguraldi iragarpenak eta horrelakoak ez dituzu egiten, azkeneko hilabetetan? Oain deskanso dakot. Zapatuan, aste guztirakoa ematen dut Euskadi Irratian, eta gainerakoan lan barik. Bakarrik, Martizenean eta Ebaikotzean, iparraldeko irratietatik deitzen dute. Zelan doiozu baina bestela, Peio, lehen hau, toki askotan, edabide askotatik deitzen, telefonu baten gabe joka, oin gutxitxua hori eskartzen da? Beste lasaitasun bat da, behar dira lanak egiteko eta arnaz pixke bat behar duzu, bestela, ontxe deitu beti hola ibili behar zenuen, eta hori, gazteago ginean ondo. Bultauko zara baina? Ez, orain patxara. Orain patxara, momentuz. Musikantzako baina horretarako ezara jubileko sekula, ero? Ez, horrek berak ematen du halako deskansua eta arnasa. Bagoia zepeletara eta organ ondora? Bai, hoxe ikusiko dugu organoa ere, a ber.
15 urtegaz hasi nintzen ikasten nobiziaduan zarautzen, eta urtero jodot, eta bueno, gustora, ze hor benetan orduak bai lanetatik atseden hartzeko, eta bai, musika berrixak, inventau gauzak. Sorkuntza lana ederra ematen du horrek, eta bai. Orduan ez tozu bakarri meza ordutan eta joten? Zeure momentuak ikutxetxuzu? Inoi zola deskantzu biharri balin badakot, buruak pixka bat zehatzeko, ona etorri eta hemen txeko, eta ensaiatu piezak ez ditut ikasten. Badakizkit pila bat eta behar danerako hor daude. Baina neoni lasai, asmatzen, buruari utzi, hori da un descanso. Ara zu gentiaken ondo konpontzen zara eta horren erakusle dudabarik, gabonezkien aurten etorri eta gabonezkien orduen eskusoinu egin gustora ibili zinen da, auzotarrape gustora, heldu jakun mezuen gati dakigu. Bai, gustora ibili ginen, hainbeste urte dira, 39 urte hori egiten dugula, eta hori gogoratzen dugu, berso batean edo bestean, eta urteko gauzak hartu, eta jende guztiari, hori, eman gabonak ondo ospatu ditzatela, eta urte berri ondo hasi, eta hori dena egiten dugu, urtero, esaten dizut, 39 urte, asko da, baina gustora. Hori eski, gabon eski egiten. Bai, kolegixuan seminarioan geundenetik, hasi ginen, eta hori egin izan dugu beti, eta gustora, benetan. Hori arratsalde ederrenetakoa da. Hori da. Halako goixo egongo dira, seguro. Datozen urtietan. Behar ditugu. Baina guk zure momento, ez dakit intimo da nitza, baina gozuenetako gureko gauke jaso, eta bakitzu hemen eskaketan azitxa, ia joko zuen piezatxo bat. Eta gero ikusten da, zenbat erregistro dagon, eta erregistroak joku asko emoten daue, hauek pedalekuak, suabe, hauekin lagundu, eta gero solo bat edo joleke. Neri txikitatik gustatu zitzaidan Arantzazu, eta Arantzazura etorri, eta hemendik alde egiterik ez nahi izan. Eta 3 hilabete entxuzu kanpuen da kitxo. Hoi nahikoa da. Nahiko. Hoi hemen. Hori da. Peio, benetan, eskerrik asko. Asko estimatzen dugu. Ekidozun pazientzia, goxotasuna, eta oin zure betiko lagunakin itxiko zetxut. Urte barrixari zer eskatuko txezu? Urte barrixari osasunari laguntzen jakin dezadala. Ez dezadala gehiago okertu, baizik, aurrera jarraitu dezakegun gustora eta gauzak ondo eginez. Hala, izan dela? Hori, bai. Urte askotarako? Bai, berdin. Segi, zure laguntxuak. Hori da. Oiaz, urrengo arte. Bai.